2018 bertso txapelketak eta Xartel-Xerretako txapelduna bertso sortan izena Urdaira, Sagardoarekin bertsotan, Bixenta Sagardia izenarekin egilea Anjon Aramburu. Txapela eta Enero Loko Sanien Mozoko. Jura da nahez bintzat, gatet bintzat, batzu bintzat. Gizartein hitzakin hastia izango eta dena. Berriro egon banzu, hemen mendira, baigarri zaharren gaitaz begira. Berrogei urte. Eskateko morizkidate bi hitz usurbein edotzeko, usurbeinekin identifikatzeko bi hitz eskateko morizkidate. Behar bada bertsua eta sagardua epateko dituzte. Zalgera sagardo herri eta bertso herri. Kontuak nola, sagardua eta bertsua biak lotuta, sagarduakin bertso batzuk, sagardo eta bilok bertso batzuk, urdainako sagardo eta bilok. Ekutzen gara, honela. Baserri luzaietan sagastizarra, etxeko bizarra, garai badian gure postasun bakarra, sagarronduan erne gore goiztiarra, euri eta egoizki gero da sagarra. Orain hemen zatoz zu, upeletik zarra. Handik eta hemendik guztune etxera erron esantzera, aurrerako pausuan inoiz ez atzera, inguratzen bagera kupelen ertzera, gauza badago garbi txotxetik txotxera. Grazia aparteko edaria zera. Ez duke behar nere burua juzkatu, baina ez kezkatu. Nere grazia nahi dut zuekin ospatu. Aspaldi hartu nuen hementxe ostatu, bimendek dezakete hauek igaztatu. Pentsa zenbatek nauen Urdairan dastatu. Peina gertu zituen gure tarregiak joan Jorge handiak. Pelio errotaren zat arrazoi garbiak. Honela jaso ditun gure memoriak, aitortuko ditun publiko egiak. Gure kolegiuak sagardotegiak. Zenbat maitasun eta zenbat borondate sortzetik aurrarte, danok sagardo zale onak baitzerate, herritar asko gala aitortu didate eta usurbiltarrek alaxen aukate. Aspaldiko urtetan herri
Kupelartera zuzen urtaiara gatoz, barruak inoiz esan dezaken arren hots, mantsuagatik mugi mekanizotz, 17 egin dezagun txot. Merezi ditzaket nik zuen alabantzak guztion goroietzak, baina naizak irekin zauzkat nik zalantzak. Ikusi besterik ez hor nire balantzak, azken ez dimote nire ipurbantzak, hemendikan aurrera poliki edantzak. Sagarduak berekin, hainbeste botere, txarrik ez batere, hori sagardo zale danontzat nesete, lagun egela izan dugu mendez mende, gaur ere portatu da jator ala fede. Gaizkitxo